Ismael Manterola naiz, Arte Ederren Fakultadeko zuzendaria naiz, dekanua naiz, eta Arte Ederren Fakultatea da Unibertsitate Publikoko zentro bat, eta Leioako kampusean gaude momentu honetan. Gure asmoa kasigunekin harremanetan egon da, izan daiteke beste zentro batzuekin eta beste gizartean dauden kultur zentro edo kultur industriekin harremana izatea da. Industria kulturalei buruz hitz egiten dugunean askotan zalantza dakau, batez zentro publikoen aldetik, ia zer izan daiteken hori, ezta? Guk gehiago hitz egiten dugu produkzio kulturalari buruz, industriaren mundua pixkat aparte gelditzen da guregandik, eta alde horretatik pentsatzen dugu kasiguneko sareak gehiago hurbilduko gaituela kontzeptu horietara.